Da zelan joten zan gari eba? Gari zelan joten zan? Gari egiten ginen, horretzazarrean, oinarra gehoten daz guzen, baina lehen egoten ziren horrek arrillosak, ez, atxarriek. Da haretan atxarrietan, fintorin garbitute behar da moduen, da etorten zan alez ezerak einde, horrek fardotipetxure einde, bertan jote horien arnien, da gariek esertzean ziren. Gari hortxe soloatan koiute, zetu doaz nik. Eba egita, hori behar zan uden, ez da, beroakaz? Bai. Zer duen soltetan zan duen, ez da? Bai. Eldute dagoela ja, agostu zerean, joten ziren behar zelangoak ito gizan gizonak joten. Gizonak ito gizonak, bai. Da bero zeiten zan? Eskutea esatzen. Eskutea egiten zan, ez da? Eskutea egiten zan, amarreta horien eskutea, da harik kendu arte puntuko guztiek aizi joten. Jo, zelango beharra, ez? Bai. Da gero zeiten zan horregaz? Da gero katxarroa goten ziren garbituteko, bero gero urune. Baina horrik katxarrak zelango ziren, Hola, erredondo batzuk alambrea dekila, da handi urtetauen gareuek, garbi, zarraparrak eta txarrik egin lotzean zangoien.